Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez, Ur eta Lur saio honetara gaurkoan ikusten duzuen bezala, platoan gaude, kanpoan ez da giro eta aprobetxatuko dugu barrean goxo solasteko. Lehenbiziko atalean gaurkoan, Julen Arburua izanen da. Bera badakizue, ardiesne sektorean, artzai moduan eta baita ere gasnagile moduan aspalditxotik lanean dabilera. Berak bere ibilbidea kontatuko digu eta nola ez, azken urte pare honetan sari potolak lortu ditu, bera bertan zorionduko dugu eta berak kontatuko digu esperientzia ardi esnearekin jarraituaz, gurekin Maite Lasarte izanen da ere, bera Aslana elkarteko teknikaria eta berarekin batipat, Julenekin duen lotura kontatuko digu, baita ere nola ez, bazkenean lehen instalakuntzak ardi esne sektorean geroz eta gehiago ematen ari dire, berak azalduko digu ere eta badituzte zenbait proiektu eskuartean berak kontatuko dizkigunak. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan gure saioa platoan grabatuko dugu eta lehenbiziko atalean Julen Arburua, artzai eta gasnagilea dugu gurekin, badakizue bera Lekarozko orabidea auzokoa dugula, Kortariko bordakoa, eta lehenbiziko gauza nola ez, Julen, zorionak ez, zuri eta familia osoari ez, lortuteko azken sarengatik. Eskerra honetz. Hori da, pasan urteko urte oso bila izan zen zuentzat, eta urtengoa ez gutxi, iazkoa mejotuta guzti. Gero sartuko gara pixka bat sarietan eta nola joan den urtea, baina azteko pixka bat ikusentzulei goratuko diegu, pixka bat gaztea zaitugu, baina nolatan izan duzen, erabaki hori hartzea ez, pixka bat jarraitzea hartaldearekin eta gaznategi bat egite ez. Nola izan duzen pixka bat erabaki hori, hartu behar diren erabakiak dire bizian eta ez dakit nola erabaki zenuen. Gutxikitatik hori da bizitu izan duguna, etxeko lana eta animalei lotuek alde bat erren egite. Eta nik hortan duen ideia segitzeko, eta, zaila zen esnea saldu du bizitza, orduan margen txiki edelakoz. Orduan ideia zen pixka gazna egiten hastea zerbaitere. Eta orduan ganitzen igartzen eskolara, ikusi gintuen 1000 modu eta gustatu zaiten gazna egiteko sistemoi. Lana hundie eskatzen du, baina gauzak ongin ezkero merixi duena eta margen deixente atatzen aldezuna. Erabaki hori hartzeko, entzinera segitzeko, afizio handia behar da, ez? Txikitatik hartzantzari eta afizio izan duzu ez? Bai, da lantei bat lotu xamarra, bertze dozin lanteiekin konparatzen baduzu, eta behar dena da gustatu. Eta hortan segitu, eta gero enpeinoa epatu, gauzak albezain ongi egin, batzutan hartzen dire, batzutan ez, baina txarretan segitu egin eta honetan disfrutatu. Ardiak izateaz gain etxean, beti ere esneko behiak izan dituzue? Bai, beti izan dire, leheno gehien baloratzen zena zen behi esnekoa, eta pixka gazna iten hasi gehan, eta mantxo behi esnekoa bajatu dugu, denetara ezkinelako zaiatzen, eta pixka bat ardie gehiago igual. Ardi gazna ongi saltzen dugu, eta orduan pixka bat tiratzen duzu ardietara. Ardi esnearen sektorea edo ardi gaznaren sektorea, sektore potentea dugu, baina eraberean ere kompetentzia handia badena, eta gaznategi asko badirenak. Azkenan ez, eguneroko lan horretan ongi aritu ezkero, bat ateratzen dago ez. Bai, kompetentzia handi dago, hori bai. Eta horrekin zen beldurra hasieran azkenean gazna handiz bada, eta salduko da, ez da salduko. Eta, saiatu gara gauzak albezain ongi ditzen, eta, jendea bada guztu guztietakoa, bate guztan zaio gazna bat, bestzei bertzea, eta orduan pixka bat merkatu lortu dugu, hartzen alda, eta konten bai, eski konten. Gazna hona egiteko martxaia hartu duzue, sistema ongi badakizue, horretarako ezinbestekoa ardi esne on bat ez. Eta hortaz, zuentzat ere hartalde garrantzia handia du ez? Bai, lan guzti bezala hartaldetik hasten da gure lana. Eta kanpoko inguruko belaiak eta denak albezain ongi zaindu, eta gero hartaldea ere albezain ona saiatzen gari zaten, mantxo gara mejoratzen ere hartaldea. Eta garbitasun handi batekin lan. Latxa ardiekin nola ez lanean aitzen zarete, ardi latxarekin. Eta horretareko latxa arraza badakigu, bertako arraza badugula, lurrari lotua.
baina hau ere, arraza hau ere zorionez asko hobetu da azken urtetan, ez? Hor badugu elkarte bat, Aslana, ez? Nafarroako Latxa elkartea, zuek ere hor zaudete elkarte hortan hasieratik sartuak, ez? Bai, gasneiten hasi baino lehenago ja sartu eginen, 2007an hasi ginen, eta mantxo-mantxo egara hobetzen, eta, eskerra mamatzaile lehenotik jain duten lan hori, lehenoko hartzainei parte, ja hobetuta zagola, gu sartu gineneko, eta errexago dela hobetzea. Bai, gero gurekin hemen izanen dugu Maite Lasarte ere, bera Aslanako teknikaria, eta Aslanaren inguruan luzaro solastuko gara berarekin. Eta, behin ja abiatuta hartalde txukun batetaz, kalitatea eta kantitatea ematen duenaz, baina gero etortzen da pixka bat gaznategiko lana, ez? Gaznategi garbi zenuten etxen erabakitzeko, geratzeko erabaki hori hartuta, gaznategi berri bat inmartzela eta obra bat inmartzela, ez? Ezakit alde hortatekan, zu gaztea izatekin lehen instalakuntza bezala diru laguntzaren bat izan duzen, edo, nola joan zen? Bai, instalatu nitzelaik bai izan nola diru laguntza bat, ni sartu nintzen soziedadea, instalatu nintzen, eta gero gaznateia inginen 2014 arte hortan, urte batzek antziren papeleo eta asuntoekin, eta pena izan zen, baina diru laguntzik ezkinuen izan gaznateientzako, eta pena izan zen, baina gaur egunean konten gaude, ja klientela badugu, eta eskerrak egin nuen orduen, martxai hartu dugu, eta ezkin nuen laguntzu egin, baina, erran daiteke lanan pasionez, eta dugula intzinet, eta saiatu izan gara. Bai, hobe da, diru laguntzik ez jaso eta lana ongi joatea ez kontrako baino, ez? Diru laguntza jaso eta gero ezin lan ongiari. Bai. Normalki behar ginuen diru laguntza hori, baina, etzen momentu hortan Nafarroko gobernutik etzagon deus ere, eta konten bai, pauso eman ginuela eta firmatu ginuen, oin dela 5 urte, aiatu garen lekura jatzea. Bai, zuek Kostariko Bordan, alde batetik zaudete Artzai Gazta elkartean, ez? Eta beste alde batetik ere, zuen gazna marka bat, Idiazabal jatorri izendapenaren barruan, ez? Artzai Gazta elkartea, gogoratuko du berrez ere pixka bat zer den jendeari? Bai da, elkarte bat, bakotxak bere, normalean familia artean iten den baserri bat dela, eta etxeko ardikin iten den gaznatzen dute esne bakarrik, ez da erostena, eta hortan bagaude untamar bat hartzain, eta elkarren artean indarra iteko edozein gauzen aurrean ongitortzen da, eta gero gaude Idiazabal sormerkan barnean, ja mundu guztien ezaguna da gure Idiazabal gazna, eta ahondiz laguntzen du saltzeko garaia. Bai, hori da, eta zuen denboraldia pixka bat, ja, sizarete, aste hartzaudete, noiz hasiko duzu pixka bat, zuen denboraldia urtean zer nola banatzen duzu? Orain hasiko gara istante azaroan 10 goitia erditzen hasiko dira ardiek, eta azaro ondarrean abendulenetik hasiko gara gazna egiten, eta guztu arte 2 untatik gazna ingo dugu, eta gero pixka mendira, eta da gure... Bai, azkenean, tamaina hartu da duzu, ez? Badakizu, zenbatxo saltzen duzuen, baina tamaina hartzea ongi da, ez? Pixka bat, ardiko purua, litroko purua eta zenbat gazna egin nahi duzuen arabera, hortxe ez, tamaina zabiltzate. Bai, lekuz dugun arabera dugu hartaldea ere, orduen gehiago ezin da. Momentu hauetan gazna gehiago ere salduko zen igual, baina, hemendik hilabete batera hola jakituko zaigu. Eta matzen dupena pixka bezala, baina, gauza edarra da urtean bukaeran kamera ustea eta berritzere indarrakin hastea berria. Bai, eta, kamera ustutzeko, zinbestekoa gazna hona egitea, eta gazna hona egiteaz gain, egiten diren txapelketa, lehiaketa ezberdinetan, sariak lortu ezkero, ongi etorriak, ez hor gero pixu bat bonbo gehiago ematen dio, eta zuen gaznari izen eta ospe bat eman, ez? Zuen kasuan, bi izenekin lan egiten duzu ez, Infernuko gazna eta Kortariko gaznarekin, ez? Hori da ez. Eta, iazko urtea, urte oso hona izan duzen, ez? Iazko urtea, elkarrizketa batzuk egin genituen, horren inguruan, sarien inguruan, zuen gaznategira ere joan ginen, eta, orduan ere urte oso borobia izan duzen, eta inundik inuna zenutena espero zen aurtengoa, ez? Aurtengoa pixka bat, gogorateko dugu pixka bat zeibilbidin duzuen lehiaketetan. Bai, iazkoa gutako kriston urte izan zen, sorpresa handi bat izan zen, eta aurtengoa ezkin nuen espero
beti kezkatzen ginduena zen, hain ongi bilita iaz, pues a ber nola aguantatzen duen hori nuni, eta urten induguna kasiko betu eta dena, eta aski gustora bai. Torko dirurte txarrako, baina bitartean disfrutatu imeko da, eta bai. Aurtengo, sari garrantzitsuen guztiak, okerrez baldin dago, ora bideara joan direz, Kortariko bordara, hasita ezagite behar bada sari garrantzitsuenak uhartearekin hasi zen abuztuan Nafarroko txapelketarekin? Bai, Nafarrokoa, gero Ordizian, iraian hasieran, berritzea zegoen, eta gero orain berriki Euskal Herriko txapelketa. Bai. Eta Ordizia txapeldunen artean txapeldun izan gara ere bai, eta aurtengoz badu aski. Bai, horrek adierazten du alde batetik zuen gasna ona dela, kontinuidade bat badu lehiaketatan, eta lehiaketa edo txapelketa ezberdinetan sari onak lortu ditu, eta bestetik ere hor barruan ibiltzen den epaile ona direla, ez? Nahiko guztiok irizpide berdinek edo badakitela zer den ona, ez? Zer den hobea, onaren artean zer den hobena. Ez dakit, hartzen batzuk ez dire hortan ados egin nigon, baina konten gara, eta torko dira bibakigu, torko dira urte txarrakoak, eta horitan tokatuko da apaltxo gotea, baina bitartean ongi pastu eta disfrutatzen. Azkenean urte guztiko lanan emaitza da azkenean. Jendeak askotan galdetzen du ez da nola utatzen da horrelako txapelketa garrantzitsutara ze gasna eraman, nola izaten da prozesu hori? Normalen etxean iten dugu kata batzuk, familia hola igual asteburutan biltzen bagara jende gehiago edo, orduantxe aprobetxatu, eta lote diferenteko gasna batzu probatu, eta ustez hobekien iruditzen zaiguna, urexe hautatzen dugu eta urexe edaten dugu. Eta, Ordiziko txapelketa berak iraian iten denak Euskal Jaietan ospe handia izaten du, gero horren kantera atatzen ere gaztardia ez, dirutza bat izaten da, eta hori pixo bat barneratuta ikusita irabazi dugu, etortzen delikan azkeneko lehiaketa hau ez Ordizia txapeldun, izaten dela azken 10 urtetako txapeldunen horre ere, horre esaten duzu, horrekokin konformatu beharko gara, baina berriz ere ez, txapeldun. Bai, jaz ezkin nuen konsegitu, baina horten, gasna bi presentatzen egintuen, azken 2 urtez igazi dugulako, eta batekin lehenbizko eta bestekin 3. ingin eta puntuazioen ona gainera lehenbizko 3 ere, 3. ere, eta konde bai. Orduan, aurtengo behia urtea markatzeko modukoa, ez dakite salmentaldetikan jendeak galdetuko du, hemen zonaldean saltzen dugu, zonaldetik kanpore nola izaten da pixko bat. Azkenean, produktua ez da aski gustora lan egitea, produktuan bat egitea azkenean zabaldu behar da eta saldu behar da. Nola egiten duzu bide hori? Gehien bat hemen inguruko dendetan saltzen dugu, eta gero bisitekin ere bai, desente, etxetik ere bai, gero eta jende gehiago etortzen da. Eta pixka Gipuzko aldean, Ordiziko sari hauek eta badirenez, alde hartarare hasi gara iaztik hasi zen desente, eta aurten segitzen dute, eta pixka bat bidea deteki da alde hartarare. Horrelaxe, ikusi duzue, Julen Arburua izan dugu gurean, bera baztanen erabaki zuen geratzea, bizitzea, lan egitea, eta are hobekiago lehen sektoretik bizitzea. Ardilatxarekin lanean, egunero, eta ez bakarrik esnea jeitzi, baizik eta esne horrekin kalitatezko gasna elaboratu ere, eta horren eredu gasna guztiak saltzen direla, eta txapelketetan ere, sari potoloak lortzen dituztela. Eskerrik asko Julen, eta orain Maiterekin jarraituko dugu pixko bat, ardilatxaren inguruan, aslanaren inguruan, eta beste zenbait gaien inguruan solasean. Eskerrik asko. Mil esker zuei. Oraingo honetan, Maite Lasarterekin jarraitzen dugu platoan, badakizue, Maite Lasarte Aslanako teknikaria dugula, eta Maite berak azalduko digun bezala, azkenean Julen Arburuarekin, orain dela gutxi ondugaren hartzai eta gasnagilearekin, lotura handia du ez, Maite, alaxe da ez, ja aspalditxote duzu lotura. Bai, ni Julen duela 12 urte, berak esan duen bezala, 2007 bera eta bere guraso deitu gintuzten,
bueno, gure lana zein zen pixkat ikusteagatik, eta ikusten zutelako beste baserritan zelan egiten ginen, eta saiatu nahi zutela inseminazio batzuk egin, eta berrortik zeateatzen zen, eta gure lana gustatzen zitzaien, eta bai, orduzke osaslanan daude. Songi oroitzen nahi Julen oso gaztea zen, 16 urte edo zitun. Lehenengo aldiz gu baserrera joan ginenen, eta egia da oain ikustea ze evoluzioa izan duen, guretzat ere oso polite da. Bai, hori da, gazte hartu zuen erabakia, eta, lehen aipatu dugun bezala Julenekin pixka bat, iristen da momentu bat, erabaki hori hartzeaz gain, gauzatu behar dela, eta hori izaten da, lehenbiziko instalakuntza, edo erderaz, primera instalazion deitzen den hori, ez? Pixka bat hori, horrek zerra adierazten nahi du, erabaki dula sektorean geratzea, eta konkretuki ardiesnen sektorean, ez? Hori da, adibidez Julenen kasun, bera txiki-txikitatik gustatzen zitzaizkion ardik, ez? Eta horregi edan, nire oso garrantzitsu iruditzen zait, bere kasun, bere familia horregon da, bere aita eta bere amak eta horre hartalde lanen, berari beti leku handi eman zioten, hortaz ere asko oroitzen naiz nola bere atek beti, erabakik eta hartzeko lekua uzten zion, eta mutilari beti, hori nik uste garrantzitsu dela, bere autoestimarako, eta berak bere bidea egiten ordun ardiakin, berak bere bide egiten hasi zen, eta orduan nik uste ikusi zuela hartzai eskolan ere egon zen, eta sektorea gustatzen zitzaiola, nik uste ingazte zarenean, instalatu baino lehen ikusi behar duzu, benetan gustokoa duzun. Eta gero lehenengo instalakuntzako proiektua egin zuen, eta diru laguntza ere jasoko zuen, lehenengo instalakuntzarako diru laguntzak daude. Nafar Gobernuko konbokatoria publiko bada, 41 urte baino gutxiagoko gazteendako. Eta egia da azkeneko urtetan ere, gure sektorean, ardilatzaren sektorean, instalakuntza asko ematen ari diela. Egia zuztu 80 gazte instalatu ziela, ganaderitza eta abeltzantzan, eta horietatik latxarekin 10 bat zirela. Horrek esan nahi du, sektorea erakargarri dela gazteendako, eta nik uste horrek bizitasun handi ematen diola sektoreari. Sektore gazte batek indarra dakar, guri ere, aslanan ikasko nabaritzen dut, ez? Gaur egun gure bazkiden uneko 27 gazteak dira, gazteak edo 51 urte baino gutxiagokoak ez dakit hori gazte izatea da, baina Bai, guretzako Eta horrek egie da, asko motibatzen dizula, indar berriak indatoz, gauz berrik eskatzen dizkizute, eta orduan, ezin zehalo egon, eta horre bisitasuna dakar. Bai, lehen sektorea espalditxotik esaten da, erdi krisi batean beti, horrezin ateriz, baina egia dela, ardiesnearen sektorea, azken urte kuadreia batean, beti ondu da goikin, ez? Pixkot indarrean, eta beti, guzkizpia ondiekin, ez, sektorea. Bai, nik uste duela, baina 10 urte baina asko zobeto dagoela gaur egun. Latxaren planaren inguruan olako ikerketa bat egin ginen, eta sektorearen adina 57 urtekoa da. Osea, adina handikoa da. Baina egia da ere, azkeneko urtetan gazteak instalatzen da diela. Gure kasun aslanan, gure bazkinen adina 51 urtekoa da, mediaz. Horrek esan nahi du gazte gehienak ere, aslanan egiten dugun lana eta baloratzen dutela eta erakartzen diela, ez? Eta gero, sektore batean urtera 10 gazte sartzea, Nafarro batean, oso garrantzitsua da. Bai, eta horretarako erabaki hori hartzeko ere, zuen laguntza edo zuek horri izatea, bereintzat ere erreferente bada, edo bintzat lagungarri izatea azkenan aslana, gogoratuko du pixka batez, aslana ezagite noiz hasi zen, noiz sortu zen, Nafarrako latxa elkartea eta ze helburuekin sortu zen. Bai, asko gustatu zen Julenek esan duena, ez? Aslana duela 30 urte hasi zen orduan. Hasiera hortan argi dago hartzaiek, batez ere, esfortzu handia egin zuten, konfiatuz, teknikoek edo esaten zutenean, ez? Azkenean, termo batean, hazi bat ekartzen duzu, eta hori zure ardietan jarri behar duzu, eta badakigu, hartzaiei asko gustatzen zaiela bere ardik, eta estimatu da, konfiantza hori jartzea, ez? Eta lehengo teknikok ere, lan handia egin behar izan zutela, teknika guzti hauek martxan jartzen eta hartzaiak konbentzitzen edo behintzet saiatzen ardilatxa hobetzen. Orduan lan hortan 30 urte daramago. Hasiera baten latxa ikusten zen esne kantitatean eta zuela lan handia egiteko modue, rekorridoa zegoela eta hortan aritu zen aslana buru belarri.
Eta azkeneko urtetan ere, esne kalitatea, grasa eta proteina portzentaia bezala ulertuta, eta errapen morfologian lan handia egiten ari gara. Bai, eta, hor daude emaitzak ez, azkenean latxarraza, arraza referente badugu ere, gainaz bertako arraza, eta, ondela urte batzuk ere, ondu zen bun bat, kanpoko arrazak, pixkot, indarrean sartu nahi izan zuten, baina, zuek hor jarri zineten, tope inez, erakutsiz, baloratu eta babestu ezagun duguna, ez dela txarra, aski hona eta. Hori da, egie da batzutan hartzaiek teknikoetan eta konfiantza asko jarri dutela, baina beste batzutan ere hartzaiek bere lekuan jarri dira eta tekniko asko bere lekuan jarri dituztela, ez? Berek argi eta garbi ikusi dute gure hartzaiek beti, latxarekin lan egin nahi dutela, latxa dela mendialdean egoteko arraza egokituena, eta hala demostratu da, beste arrazekin egin diren saiakerak, ez dute aurrera jarraitu eta argi ikusi da, latxa hobetu behar dugula, eguneratu behar direla dauden erronketara, eta hori izendapen baten gainean produktua protegituz, hori dela bidea. Bai, elkarte asko izaten dire, baina, zuen kasuan, Aslana, Nafarroko latxa elkartea indartsu dago, ez? Esaten aldugu ezakit, bazkide kopuru aldetikan da pixko bat zei bilbide indun, edo nola dago momentuan? Azkenean Aslana sektorea bezala, ez? Bait urtetan horri genbiltzen, ez? 55, 60 hartaldekin, baina gaur egun 83 bazkide ditugu. Eta azkeneko 2 urteetan 15% gorakada izan dugu. Hori guretzat oso garrantzitsua da batez ere, jende gaztea datorrelakoz, eta behar berriekin ere, orduan hori eguneratu egiten gaitu. Oain proiektu bat, dugu ere Nafarroko Gobernuko proiektu bat aprobatu digute, teknologia sartzeko hartaldeetan, datuen bilkuran, eta hor ere lan handia dugu eta oso polita. Bai, eta lan guzti hori dena aurrera eramateko, ez dakit Aslanaren barruan, zenbatxo langile zaudete, edo nola antolatzen zarete? Gu 4 langile gara berez plantilan, eta gero inseminazio garaian oso denboraldiko lana da, hor beste 2 pertsona hartzen ditugu. Eta, 4 pertsona urte pila bat daramagu, dena elkarrekin. Eta, arraza hobetzen joateko, asko hobetu da, pixko bat nola izaten da prozedura, pixko bat badituzu zuen ariak, zuen egoitzaren bat baduzue, nola izaten da zikloa edo prozesua? Hobekuntza programak 3 zutabe garrantzitsu ditu, ez? Bat izango litzateke liburu genealogikoa, horren bitartez jasotzen dugu animali bakoitzaren genealogia, ze genetikaz hitz egiten dugunean genealogia oso garrantzitsua da. Bigarren zutebea izango litzateke ekoizpen kontrola, gure kasun esne kontrola, hau da jakitea ardi bakoitzak ze ekoizpena egiten duen, ze ekoizpena duen, zenbat esne ematen duen, edo ze esne kalitatea duen, edo beren ardik ze errapen mota duten, eta 3. izango litzateke hobekuntza nola zabaldu, ez? Eta horretarako dugu inseminazioa, hau da, guk badakigu non ditugun ardi hoberenak, guk nahi dugun karaktererako, eta ardi hoien semeak eramaten ditugu inseminazio zentru batera. Horrek aukera ematen digu hazia hartalde pilo batetara banatzeko, eta aldi berean testajea egiteko, ez? Azkenean, programa genetiko klasikoak esaten da testaje de descendencia, euskaraz dakit nola esango litzateken, bat dela, ez? Hau da, guk dakigu ari bat ona dela, bere alabek zer ekoizten duten ikusita. Orduan, horretarako hori dena behar dugu, genealogia ezagutu, ardiek ze ekoizpena ikusi, eta inseminazioa testaje hori egiteko eta difusioa egiteko. Gaur egie da ere, eta horretarako ere proiektu batean lanean gabiltza, ardi izeneko proiektu europar batean, selekzio programa gehienetan genomikari buruz hitz egiten ari da, eta gu ere hortan gabiltza ez, ikerketak egiten, ze genomika, aurrepausu bat da, orain arte testajea deszendentziaren bitartez bakarrik egiten badugu, orain genomikak ale egiten du ardi bakoitzaren ADN-a ezagutzea zenbait puntutan, 70.000 puntutan, eta horren bitartez jakitea zehazki ardi horrek ze geneak dituen. Eta orduan horrek egiten duena da, ardi horren balio genetikoaren ziurtasuna edo haunditzea. Eta hortan ere hortan gabiltza. Aslana orduan elkartea, 4 langilekin, bazkidek ordaindu beharko dute normala den bezala beraien kuota bat,
Eta gero ez dakit, aurrera ateratzeko elkartea, diru laguntzak badituzue, nondik etortzen dire? Beno, betiko niri asko gustatuko litzaidake nire lanaren zati hori konponduta izatea, ez? Baina egia da azkenean beti burruka bat dela diru laguntzak sortzea, ez? Bazkide gutxi gora bera ordaintzen dute gure gastuen 30%. Eta bestea Nafar Gobernuko subentzio diru laguntza badugu, ministerioak ere, diru laguntza ematen dio konfederakuntzari, konfelak izeneko latxa elkarteen konfederakuntzari, eta gero proiektuak ditugu, eta horrela gabiltza, beti eskas, baina, hemen gaude 30 urte eta gero. Hori da, irauten duzu eta jarrai dezazutela ez, azkenean, emaitzak hor daude, ikusten da lan ongiten duzuela, eta horrela izan dadila. Ja, bukatzen joateko Maite, aipatuzu Ardi proiektua, beste proiektu bat eskuartean, konkretuki zertan datza? Bai, Ardi proiektua POCTEFA konbokatoriako proiektu europar bat da, eta horrean Manex arrazakoekin elkarlana egiten dugu. Egie da betidanik elkarlana estua izan dugula, Manex arrazakoekin, edo Manex eta latxa genetikoki oso antzekoak dira. Eta orduan proiektu horren bitartez, genomika sartu nahi dugu gure hobekuntza programan, haiek ja pixka bat aurreratuagoa daude hortan, eta aldi berean, sortu nahi dugu ere, orain arte elkarlana proiektuen bitartez izan da, baina sortu nahi dugu olako organismo transfronterizo bat, bi arraza hobek hauen selekzio programak edo elkarrekin kudeatzeko edo ikusteko noraino iritsi gaitezken elkarlan horretara edo hartzaiek ere ze noraino nahi duten, denok elkarrekin lan egitea, ez? Horretarako bilkurak egiten ari gara hartzaiekin, beraien iritzia jasotzeko, noski, guk ezin dugu lan egin hartzaik nahi ez duten bide batean, ez? Eta, nik uste horrere erronka handia dugula. Hor dagoen muga hori, hausten edo behintzet elkarlana hori bultzatzen. Bai, Manex arraza eta latxa arraza nahasten aldire, edo nahi duzu, elkarlana zuek zelan egiten duzuen ikusi guk ere bide berdina jarraitzeko, edo azkenean asmo igual, elkarrazak elkartzekin pixka bat. Hori da eztabaida, zehazki noraino iritsiko gean zer nahiko dugun edo, hartzaiek erabaki beharko dute. Bai, baina garbi dagoena da oso arraza genetikoki oso hurbilekoak eta argi dagoena da, elkarlanean beti lehengoan irakurtzen duen, ez? Agian mantsogo, baina urrunago iritsi zaitezke eta ni behintzet horren aldekoa naiz. Bai, iparraldean behar bada aurreratuago da ze gauza askotan edo... Bai, egie da, ez iparraldekoak dielakoz, baizik eta gu baino 20 urte lehenago hasi ziren elkarlanean, ez? Eta hori, beti hor dago. Baina esateizu, nire ustez, elkarlana bai beraientzat eta bai guretzat, emango digu aukera denak elkarrekin urrutiago iristeko. Oso ongi Maite, horrelaxe, eskerrik eman zuri, azalpen guzti emateagatik, badakigu aslanan egunero lanean jarraitzen duzuela, eta albiste honak ez, aspaldiko partez, sektorea indartzen ari da, ardiesnaren sektorea, gazte deixente sartzen ari dire, instalakuntza berri bezala, eta hasiera besterik ez daia izan ez, jarrai dezala geroz dagigu indartzen, eta denon jobe berrez izanen da. Eskerrik asko Maite eta beste dut arte. Eta zuri Iñaki, Kaixola telebistari agur. Jo. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanen zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.